Beraz, egan dezaket dudarik gabe taldeari kasu egin diogula. Duela urte bat hautatu zelarik hemen Etxeparen eta Ueun diskursoak lantzea. Ondotik, gero irailean biziki fite zentratu ginen ze publikoren gana joan nahi ginuen diskursoekin. Beraz, aukeratu ziren lau publiko mota, gurasoak, gazteak, kanpotik etorriak eta eragile sozioekonomikoak. Eta horiek lantzen ari ginela taldeak erantzuen prozesuaren erdian bazuela frustrazio bat. Etzekiela gehiegi nondik hitz egin eta falta zela gisa guziz, Jon Sarasuak duela urte bat hemen ekarri zuen errelato hori hizkuntza komunitatearena eta bar. Beraz, uste dut lehen ondorioa hori izan dela. Talde honek jakin duela hizkuntza komunitatearen perspektiban zentratzen. Eta hori biziki baikorra da. Eta hortik gero, uste dut sendoago atera garela, bai publiko horren gana joateko, baina euskaldun gisa ere hitz egiteko jendeari eta ahaldunduago bezala. Gero, prozesu honek bere mugak ukan ditu, bagenekien ez genuela dena bukatuko, baina bederen bakoitza bere etxera edo egiturara itzultzen da ideiak beskat freskaturik eta konplexu gutiagorekin ikuste. Bederatzi hilabeteetan zehar nagusiki izan dira Euskara teknikariak hor presente, instituzioetakoak ere bai, herri mugimendukoak ere bai, gero elkarteetako permanente eta koordinatzaile eta holakoak. Gero bai jaz, bai aurten Ueun, hori beste giro bat izaten da, udako giroa, Ueuk baditu bere sareak hegoaldean ere bai. Beraz hor, nahasketa polita ere izan da, hegoaldeko jende gehiagorekin, beste publiko bat gogoetatzeko eta azkenean bederatzi hilabete hauetan jogatu duguna, oraindik gehiago aberasteko. Beraz, gaur eman diegu parada, justu gaur hemen zirenei gurekin Ueun beren hitza ematea, eta gero joan gira zentratuz bai hezkuntza munduko jendeak, instituzioetako munduak edo transversalagoak diren egituretan, non zituzten korapiloak diskurso mailan, zer erraiten zuten gaur eta bihartik goitiz zer nahiko duten ejan. Helburu nagusia zen gure frustrazioak asumitzea. Uste dut segituko ginuela gogoetan luzaz oraindik, baina finkatua ginuen, 2022ko Ueu izanen da gure azken hitzordua, eta hor ateratzen alduguna. Helburua zen preseski gure egituretara itzultzea diskurso freskatu batekin. Eta pixkat begiratzea ere orai arteko gure hitzorduetan, komunikazioan, ze diskursoa txikitzen dugun. Eta hemendik aurrera ze aldaketa nahi dugun ekarri eta bar. Ez dugu nahi bezain bat borobildu, jendeari gomendio batzuk eman dizkiegu. Baliteke etorkizunean, ez dakit, faltan botatzen bali madute hemen topatutako giroa edo berriz talde honen gana jotzea eta oraindik indartzea diskursoa. Lehen erraten nuena ni biziki argi ikusi dut hizkuntza komunitatearen perspektiba. Orai arte etzen hainbeste entzuten, hain argiki olako konturik. Hori nik azpimarratuko nuke. Hizkuntza komunitate horretara jendea erakartzeko diskurtso ez baita ezpada seduzitzaileak, baina gogoa ematen dutenak ere bai. Hori guztia gorde gabe gure egoera lagia, gorde gabe ditugun ezintasunak. Eta azken gauza bat ere azpimarratuko nukeena izan da instituzioek ze toki duten hor. Ea gu diskursoak berritzeko behartuak ote garen instituzioetatik pasatzea, hori da lehen galdera. Eta bigarren galdera da, instituzioen tokia eta funtzioa orain arte zein izan den eta hemendik goiti gehiago babesle gisa, euskaldunan babesle gisa ez ote diren proiektatzen al gure berme izateko, euskaraz bizi gaitezen egunerokoan iparraldean, hizkuntza komunitate horrek badu babesaren beharra instituzioen partetik.
Nik uste azken urte hontan ikusi dugula bidegurutze funtzioa baduela ueuk. Lehen erraten nuena, bai 2008 bateko ikastaroan bai aurtengoan, beste jende bat hurbildu da onara, bederatzi hilabetez ikusi ez duguna eta hori aberasgarri da. Geroak eganen du, diskurso hauek noraino eramaten alditugun gure egituretan, jendea frustratua baldin bada, berriz jotzen aldu hemen topatzen den giro lasai, baina argi honetara, gauzak aldatzeko asmoz, ekiteko asmoz ere bai, eta gero ueuk ere badu argitalpen zerbait ere, hortik jo dezakegu ere noizbait ez dakit ikusiko diskurso freskatu hauek berriz antolatuko ditugularik eta zergatik ez hori zinez hipotetikoa.